Kaixo, gu Jon eta Martxel. Eta gaurko helburua banaketa atalaren, Humanity at Music emanaldiaren banaketa arlorako gonbite bat egitea da. Oraintxe, azalduko dugun bezala, ikusiko duzuten bezala, erraza da, edonork egiteko modukoa da, eta bideo honen bitartez, eta helaraziko dizuegun eskemaren bitartez, oso modu erresean egin ahal izango duzute. Helburua, ahalik eta jende gehien dantzan jartzea, eta banaketa arlo hau ahalik eta jende gehienaren artean egitera. Beraz, zure ingurukoak eta gonbidatu ditzakezun guztiak ere, ongi etorriak izango zarete, banaketa arlo hau gurekin dantzatzera. Banaketa izeneko koreografia hau osatzeko oso importantea da bikoteka antolatzea, bai? Martxel eta Nibiak gauden bezala, bakoitia, bikoitia, nahi duzuen aina jende izan zaitezkete, baina beti bikotetan antolatuak, gero koreografiaren egitura antolatzea erresago izateko. Koreografia honetan 5 esaldi ezberdin ditugu. Horietako 2 azalduko dizkizuegu orain, ibilkerarako espazioz mugitzeko erabiliko ditugulak, oso erresak, ikusiko duzuten bezala, eta lehenengo izango da, bi, eskuinarekin hasita beti, ados, eta bigarrena berriz izango da, korrikari da. Korri. Ados, beraz, transizioetarako, hasiera, bukararako, kaballito, detuko dira. Kaballito eta korrika. Desplazatzeko erabili ditugun kaballito eta korrikaz gain, orain gelditzen zaizkigun 3 esaldiak azalduko dizkizuen momentu batean. Lehenengo esaldia izanen da. Hasiko gara posizio neutrotik eta eginen dugu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bale? Hori lehenengoa. Bigarrena, oso simple. Posizio neutrotik berriz ere. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bale? Eta azkena. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bale? Orduan. Esaldi hauek eginen ditugu inoiz dire inoiz segido izanen. Batetik bertzera, egonen dire 18ko kaja pasako digula gure bikoteak. Orduan, ni parea balima naiz, egon naiz hemen, eta hemen badut inparea, orduan hasiko naiz ni dantzatzen, eta hemen dagoen pertsonak pasako digu kaja. Gu jasotzen dugunean kaja, pasako dugu kaja, bale?